nik esango nuke, belaunaldien, familia bidezko transmisio horretan, udalerri euskaldunetan, familia euskaldunek, ia euneko eunean euskara transmititzen jarraitzen dutela. Baina bai gertatzen ari da, tipologia honetako udalerrietan, herritar tipologia bera aldatzen ari da. Bere garaian arnasguneak ziren, familia euskaldunak, bigurasoak euskaldunak, etxean euskaraz hitz egiten zen familiak, herritik ere gaur egun baino dezente gutxiago ateratzen ginen, pantaietatik ere ez geneukan mundu ireki bat, orduan, badaude faktore asko, nolabait, ez transmisioa, baina ez, tipologia horrek eragindu gaur egungo herritar horiek beste modu batekoak izatea eta hizkuntza ohituren aldaketatarako erraztasun handiagoa izatea. Baina nuke esango familia transmisioa bera eten denik gure tipologiako udalerrietan behintzat ez. Eta gero transmisioa aipatu duzula, bai gustatuko litzaidak aipatzea, tipologia honetako udalerrietan, familia transmisioaz gain oso garrantzitsua dela transmisio soziala, bai? Herri tipologia honetan arau soziala euskaraz egitea da, eta horrek indar handia hartzen du, kasu askotan eta datuetara jota, arnasgunetan etxeko erabilera baino altuagoa izaten da kaleko erabilera. Eta hori gaur egun daukagun dinamikan uste dut oso garrantzitsua dela.